esaten bezala, aurtengo ofizioa hasi da. Kontua ez da euskera hitzaiteko gai dian ala ez, baizik eta kontua da ariketa irauten duen 15 aldi hontan, ze konpromiso maila hartzeko moduan gauden. Euskaraz bada zerbait. Euskaraldian batzuk ahobiziak izango dira. Horien artean, euskaraldia baliatuz hizkuntza ohiturak errotik aldatu nahi dituztenak egongo dira. Baina baita adibidez, euskeraz ikasten nahi dianak eta 15 egun hauek nahi dituztena baliatu ahozko praktikarak. Kaso askotan pasen ez dugu, txapa banatzea jende dutatu dela, bilatu ez txapa hartzea. Iguzten, asko gaudela, lehenengo hitza euskeraz egite ez deunak eta hau zitxapa. Beraz, animatu belarri ez txapa hartzea. Belarri ez dagia, izkuntza hitz egiteko jarrera dierazte dutenak, baina igual, egoera batzutan ez duten egiko, behek erabiko dute, ze egoera eta ze momentutan, zein egin. Baina apuntautan hau. Ez ere, euskara hitzatzeko.